Lezoko Santa Cruzak 2022. Bi urte egon gea, deus gabe, pandemia kontuakin, eta guan, ja, jendia, ja, desiatzen dagoela, jaiak egitzia. Eta, bueno, esango nuke, gora lezo, eta ondo pasa. Jaiak egiteko itxura pixkat galdu dugu denok, jai batzordean esumatu da azken garai honetan egiteko. Baina, bueno, azkenean, nik uste dut osatu dugula jai programa berezi bat, 61 ekintza daude, 61 ekintza suposatzen dutela 2019tik ona aurrekontuen igoera 153, udalak baimendu du aurrekontu horren igoera, 2019an 64.000 euro gastatu ziren, orain 81.000 euro gastatzera goaz. Horrek esan nahi du, prezio denak igo dira eta bar, baina udalak implementatzen duela aurrekontu zati handi bat jaiak bere honean burutzeko. Esan duan bezala, 61 ekintza daude, ekintza horietan badaude betikoak egingo direnak eta espero dezagun ondo egitea, danborra da, dagoela marmitako txapelketa, edo dagoela desfilea, eta dira ekitaldi handiak eta gure tradizioan oso importanteak. Badirudi aurten maila batean indartu nahi izan direla horiek ere, eta espero dugu parte hartzea handiagotzea. Dakago ere bai aurrentzat ekitaldi ugari, urtero izaten direnaz gain, aurten pixkat igual bikoizten du gauza batzuk, egongo dira puzgarriak, egongo dira apar jolasak, burua handiak, eta pixkat jai hauen hildoa, badirudi gauza batzuekin handitzea edo ekarri duela, parte hartzea areagotzeko, ez? Orduan, hoiezaz gain, igual jaietan beti aipatzen dira ze konzertuak egon dire, edo ze aktuazioak egon dire eta bar, eta urten badakagu, konzertuetan dakagu, 4 egunetan dakagu edo digiak edo konzertuak dakagu 13, 14, 16 eta 17an dazkagu musika emanaldiak gazteentzat, izaera ezberdinetakoak eta musika izaera oso ezberdinak ere bai, baina 4 egunetan dazkagu konzertuak, dantza ere 2 egunetan dakagu emanaldiak, dakagu musikoak, gero dakagu dantza txapelketa, eta gero azken igandean dakagu Estado Espainolean Max Saria irabazitako konpainia Manduisa dakagu oso ekitaldi bereziarekin, eta euskal konpainia bat ere Larrutan, dakagu antzerki bat, baserritarren egunean, hau gazteek egin duten ekarpena da, baserritarren egunean normalean, baserritar jarduera daude, iridemak, ganado feriak, bazkaria, besoaiak eta bar, baina urten gazteek sartu nahi izan dute Formol antzerki konpainiaren emanaldia, eta berezitasuna ederra, eta ikusgarria egun horretan sartzea, ez? Eta, esan bezala, hauek guztia badaude, eta urten ere implementatu dira beste batzuk, Euskal Herrian gastronomiarekin oso lotura handia dago, ez dakit zorioneko edo zoritxarrekoa, baina hori jai denetan ikusten dira bazkaria daudela, hemen dazkagu jubilatuen bazkaria, dakagu gero herri bazkaria ere dakagu, baina horrezaz gain, txapelketarekin lotuta marmitako bazkaria edo tortilla lehiaketa edo paella lehiaketa, beste 3 bazkariak ere daude, eta, alkateak esan duen bezala, harmonian giro honean garatzea eskatzen dugu aldera hizkuntza zaintzea, gure hizkuntza izan dadila nagusia herriko jaietan, inguru giro ere zaintzea, pixkat dauden zaborrak eta bar pixkat bere lekuetan ustea, eta bereziki errespetuak elkarren genero indarkeririk ez egotea eta violentzia sexistarik ez antzematea. Orduan, horiek dira gure eskakizunak jaietan ondo pasatzea, eta alden ongien garatzea jarduera hauek denak.